Zure txanda da. Eskerrik asko, presidente jauna. Zenolako garrantzia duen apaltasunak eta pazientzia demokratikoak. Izan ere, harrituta nago erabat egin dezun planteamenduarekin. Gauzak bere honetik ateratzeak ze ondorio latz ekartzen dituen. Pentsatzeak norberak eta ez beste inork herritarren borondatea ordezkatzen duela ze kalte egiten dion herri bati. Eta mandatu demokratikoa zuen baitan egotea beti eta kasu guztietan, nik benetan azterketa serio bat egingo nuke zuen koalizioan. Benetan azterketa serio bat egingo nuke honen ingurukoa. Baina interpelazio bat egin diazu eta interpelazio horri erantzutera etorri naiz. Eta interpelazioak hitzez hitz esaten duena da. Egin zaizkizue edo onartu dira ebazpenak eta mozioak batzar nagusi hauetan, eta badaude batzuk, nun gobernuak ez duen bere aldeko botorik eman. Eta horietan jasotako erantzuna, iruditzen zaigu edo erantzunak iruditzen zaizkigu ez nahikoak. Beno, kokatzearren eta dano jakin dezagun zertaz hitz egiten ari geran, ebazpen edo mozio bakar bat dago, nun batzar nagusiek gehiengoz baiezkoa eman dioten, bide eman dioten, onartua izan dan, gobernuko taldeen kontrako bozka izan duten eta gobernuak erantzuna eman dion. Bat eta bakarra. Ebazpen horren inguruan, Gipuzkoako Foru Aldundiak bere erantzuna eman du, eta egia da, nola jarraipenerako aukera ematen duten batzar nagusi hauek, eta batzar nagusiek erabaki dezaketen edo iritzia eman dezaketen, ea bete dan edo ez, loteslea ez den ebazpen edo mozio hori, loteslea ez dena, hemen eta beste parlamentuetan, mekanismo hori daukagunez, batzar nagusi hauek erabaki dute erantzuna ez dela nahikoa. Behin eta kasu bakar batean. Eta jakinda, ez dela mandatu demokratiko bat, baizik eta ebazpen proposamen bat dela, mozio bat dela, ez dena loteslea, ez gaudena behartuta, ez gu, beste inolako gobernurik ere ez. Eta horren inguruan, bakarra izan da, guk erantzuna eman, nahikoa ez izan, eta ondorioztatzea zuk botatako guztia, benetan demokraziari desitxuratzea eta errelato faltsuak sortzeak sekulako kaltea egiten dio. Nik benetan azterketa egingo nuke leno esaten nizun bezalaxe. Ebazpenak ez dira lotesleak, baina guk konpromisoa daukagu demokraziarekiko eta konpromisoa daukagu batzar nagusi hauekiko. Eta gehiengoa aukita eta mandatu demokratikoa aukita, Gipuzkoako batzar nagusi hauen gehiengoak erabaki duelako, gehiengoa edo gobernu hau nik burutzea, hala erabaki dute batzar nagusi hauek, eta batzar nagusi hauek merezi dute errespetu bat, gobernu honek merezi duen bezalaxe, batzar nagusi hauetan onartutako ebazpen batek errespetua merezi duena, baina ez dena loteslea bakar horri emandako erantzuna ez bazaizuen nahikoa iruditu, nik konpromisoa hartzen dut, eta gobernu honek konpromisoa hartzen du, erantzunak zabalagoak izateko. Konpromiso hori hartzen dugu. Horraino, mesedez ez ditzagun gauzak bere lekutik atera. Bestela demokraziari eta herrigintzari sekulako kaltea egingo diogulako. Eta errelatu faltsurik mesedez ez sortu. Insistentzialista naiz benetan, eta zailtasunak zailtasun, beti saiatzen naiz akordiotara iristen. Baina aitortzen dut, ez dezutela gauza erreza jartzen, ze helduaien anderea, nekeza egiten zait ulertzea nola posible dan zuena bezalako koalizio batek jakinda batzar nagusi hauetan zein izan dan zuen ibilbidea oposizioan geundenean gu, nekeza egiten zait ulertzea nola etor zaitezken bat ebazpen proposamen bakar batekin nun erantzuna itzaizuen nahikoa iruditu esatera edo ondorioztatzera gurea ez dela demokrazia edo ez dela demokratikoa. Benetan, horreaino iritsi beharra daukezu. 97 mozio ekarri behar izan genituen batzar nagusietara oposizioan geundela,
erantzunik gabe zeudelako zuen gobernuaren aldetik. 97. Horrek suposatzen zuen 8 eguneko plenoa egin behar genuela batzar nagusietan. Ez zizuelako gustatzen. Ez etzelako erantzuna nahikoa. Baizik eta 97 ebazpen onartu zirelako Gipuzkoako batzar nagusietan eta zuek erantzun ere ez zenituelako egin. Hori loteslea ez izan da. Eta loteslea izan da, foru arau bat gogoratuko dezu ez betetzeagatik diputatu bat zesatu egin behar izan zuela diputatu nagusiak garai hartan. Errealitatea hori izan da, eta ez nuen mahaigainera ekarri nahi, baina kostatzen zait ulertzea, iragan hori eukita, ibilbide hori eukita, nola ondorioztatu dezakezun horrelako zerbait. Ebazpen proposamen bakar batean oinarrituta, ze bakarra da, zuk aipatu dituzu beste ebazpen proposamen batzuk, non Eusko Alderdi Jeltzaleak aldeko botoa eman duen, baina zure interpelazioa irakurtzen baldin badegu, esaten dezu hitzez hitz horrela. Batzar nagusi hauen borondatea, batzuetan gobernuko alderdiek ez dituzte babesten, eta babesten ez dituzten horietan, alegia, betetzeko borondatea ez dagoen horietan, ikusi dugu ze erantzun eman den, eta kezkatzen gaitu, zuen konpromisoak asko kezkatzen gaitu. Behin gertatu da hori. Batzar nagusi hauetako ebazpen batean, nun gobernuko taldek ez dioten babesik eman, eta nun erantzuna eman den, da bakarra. Lurralde busen zerbitzuaren inguruko ebazpen batean. Ze badago beste bat, baino 2024ko urtearen amaieran. Amaitzen da erantzuteko epea. Eta gainontzeko guztik, oraindik erantzuteko epean daude. Bakarra da. Eta horretan oinarrituta ondorioztatzen dezu hori guztia. Ze ondorioztatuko zenuke nik aipatu dizudan horretan oinarrituta. 97 ebazpen erantzuteke. Abuztuan aurkeztu behar izan genituen. Hemen batzar nagusietan eskaerak, anparo eskaerak gobernuak erantzun zitzan. Hori lotesleak ez zirenean, eta lotesle zirenean ez ziren betetzen. Mesedez. Etzazu zalantzan jarri, gobernu honen zilegitasuna, hain justu batzar nagusi hauen gehiengoak hala erabaki duelako. Eta zuk esaten dezunean, erabaki nuela nik hautagai izatea, eta erabaki nuela nik diputatu nagusia izatea, aurkeztea, Gipuzkoarrei bizkar emanez, ari zera kalte handia egiten demokraziari. Ze hau demokrazia da, eta batzar nagusien gehiengoak erabakitzen du norden diputatu nagusi. Baina horretarako ahalegina egin behar da. Eta akordioak bilatu behar dira. Eta gu batzar nagusietara iritsi ginen, akordio baten eskutik alderdi sozialistarekin. Alderdi sozialistaren akordio batekin. Eta zuek etorri zineten bakarrik. Ez zenuten gaitasunik izan, inorekin akordioetara iristeko. Eskatuko nizueke isiltasuna gordetzea, mesedez, bai. Baina ez dapat asmorik memoria lana egiteko. Iruditzen zait, jakinda errealitatea hori dela, zuek egiten dezuten saiakera dela desitxuratzea errealitate bat. Eta desitxuratzea demokraziaren kaltetan. Beste alderdi politiko batik kalte egitearen. Eta hori benetan oso ekarpen tristea da herrigintzan. Baina bukatzeko aipamen bat egin nahi nuke, ze apaltasuna aipatu dezuzuk. Eta nik apaltasunaren arira, nik gogora ekarri nahi nuke, Jose Miguel Barandiaranen bizitzaren pasarte bat. Eta hau nik uste gutako bakoitzarentzat gomendio oso ona dela. Nunbait eskolan oso emaitza onak jaso zituen azterketetan. Oso onak eta puztu inda juno mentzan etxera. Bere amaren gana honen berri ematea. Eta etxera iritsi zanean, amak esan zion, ikustal dituzu hango sagarrando hoiek. Gero eta sagar gehiago eman, ordun eta apalago azaltzen dira. Eskerrik asko guztioi. Bai, eskerrik asko.